Berrogeita bi urte nabil galdera horri erantzun nahian. Ez dakit, arlo honi dagokionez nik uste ja honezkero nahiko asumitu daukadala diletante profesional bat naizela. Osea, ia, ia ba, nahiko gauzetan edo interesatua nagoena, baina guztietan nahiko modu amaterrean edo hiltzen dena ez. Orduan, bueno, pika flor bat. Ba, gaur iraganera. Osa, grazia egin zidan, ze, bueno, neri pixka eta betor zitzaidan, Davidek fanzinotekaren bitartez, eta ez, ba, proposatuta, eta nolabait, niretzat izan da, hau begiratzea, nostalgia ariketa bat. Eta hori bada seinale bat, ze azken aldien ari naiz nahiko nostalgia ariketak egiten, ez, eta tokatzen ari zait hori, ba, jendeako etxe egiten dit igual hori, ba, duela hogei urteko gauzetaz hitz egitea. Ba. Eta ez dakit oso ziur ze seinale klase, ba, klase den, baina bada seinale bat. Bai, nik uste, bueno, normalki gauza zurekin gertatzen da, ez? Guk bizi izan genuenean, guk ez genuen horrela bizi. Guk bizi izan genuen oso gauza naturala bezala, eta iruditzen zait, gare batean gure inguruan izan zuela alako jartzuna, baina gero hori izan zuen, bueno, pixka bat pasasitzaion, ez? Bere garaia eta maldan berako urte batzuk eta ere izan zituen. Orduan ezakien, nik ez dut uste, ba, zentzu batean, ba hori, ba temeoa den moduan, edo beste hainbat aldizkari diren moduan, bueno, mitikoak dira, hain batean hemen kultura hori, igual kanpoan ez, baina Euskal Herri mailan garai batean, ez dut esango hegemonikoa, baina bai oso zabaldu egontzelako, ez, ba, kale artean eta jendeak ezagutze zuen, eta mugimendua bat zegoen, baina, bueno, nik uste gehiago egontzela, oza, ezagunago izan zela izena, gero benetan aldizkaria baino, ez, esan, Napar Heit bazen, bueno, gero hitzaldian eta komentatzeko asmoa badaukat, baina izan zen kamiseta bat jende guztiak nahi zuena, izan zen Negu Gorriak egin zuen kantu bat, izan zen gero Guajarote egin zuten kantu bat, orduan izenak sonatzen zuen, ez? Napar jende, baina gero jende asko geretzekin zer zen, ez? Baina, bueno, ez dakit, ba, beste ema gauza bezera. Bai, ba, berez, klaro, hau, gero nik uste guk bakoitzak badaukagola gordeta, ez? Gure etxetan, gure bildumatxoa, eta gero, ba, Nikola hemen gertuen esango nuke Koldo Mitxelenan dagoen komukigunean edo ba, bertan badagoela, ba, bueno, fanzinotekarekin batera eta pixka bat hor utzi ditugu gauzak ba, gordailu gisa. Nik uste duena da, Napar Heidi esker gero ba, beste proiektu ezberdin asko sortu direla, ez? Bueno, lehen komentatzen genuen, guk adibidez sortu genuen Debalde, baina orain H28 dabilen jende pila bat, ba, Sisko, Marko Anpartx eta hemen izan zuten hastapena, gero Bilba inguruan Pernan da guzti hauek ere gauzak egin izan dituzte, ja igual gehiago mugikorren aplikazio animazioetara, ez dakiz zer, nik uste utzi dituela, osea eman ditu bere emaitza jende ezberdina, hemen juntatu zen jende ezberdinak egin ditu gauzak, eta nik uste ondo dagoela bere horretan ustea. Ez dakit, nik uste gauza bakoitzak bere garaia duela, eta lehen komentatutakoa, nire ustez ja azken aldean hori ez. Bitan irutan tokatu zein Napar Heiden inguruan aritzea, eta ja nostalgiarik eta hauek ikusten arazten dizute hori ez. Ja, laurogeita hamargarren hamarka da ja bueltan ari dela guretzat ez, gu igual bagera orain, ba, adinagatik euskal tokietan gaudenak, ez, ba, edo kulturetxetan, edo kulturarloan gauzak mugitzen, orduan belera etortze zaigu gure gaztaroa edo berreskuratzeko gogo hori, eta bueno, batetik ondo dago, ikusteko ere, ba, ne ustez oso gara interesgarri izan zela, ba, bestetik egin behar dena da, hau erakutsi eta gero ba, bultzatu gauzak egin daitezen, oza, gauza berriak egin daitezen, baina gaur egun.